tramoia hortzi, beltzean hoska, bertzean. Dena ondo doanean. Beti eraman ez nezan, mutxurdinaren katea, nik ere pentsatu nuen, ezkondu eta pakea, gurutzatu nuenetik, epaitegiko atea, maiz asebete izan det, besteen borondatea, lixatuko aldidazu, alkandora granatea, muxutxo bat Espainetan, bailaztana bai maitea, nekagarri egia da, zoriontsu izatea. Nekagarri egia da, zoriontsu izatea. Ezkon berritan dena zen, itz goxo eta lausengu, baina ozten joan gera, sentimenduz sentimendu, naizurrezko eraztunei, kateatutan gaudengu, buruak ezaltzaizkigu, bihotzetatik aldendu, gogoan dara bilguna, kanporatuko bagendu, 24 hilabete, gehienera 2 abendu, betirako maitasunak, gutxiago irauten du. Betirako maitasunak, gutxiago irauten du. Entsalada zozoegi, ta hotzegi babarrunak, ezin altzuen isilik, jarraitu isiltasunak, belarriko paretetan, itxastean oihartzunak, argiak baino gehiago, erakusten du ilunak, garai bateko lurrina, estaliala lurrunak, denboraren igaroak, berdintzen ditu egunak, sutxikitik bekosura, egiten du maitasunak, sutxikitik bekosura, egiten du maitasunak. Basoan grifoko ura, ahoan 2 albondiga, errutinari errukiz, eman diogu segida, sukalderaino sartzen da, ilargiaren diztira, norbere lora biltzea, baino ez tegu desira, bera izarrak biluzten, tani berari begira, isilune hitzartuak, harremanak hori dira, dena ondo doanean, bat gezurretan ari da, dena ondo doanean, bat gezurretan ari da.
maigainak erakusten du, zer naizen ni, zer den bera, postrerik gabe gelditzen, ari garen bi platera, inoiz gutxitan amildu, oidenez gerritik bera, oroitzapen izoztu bat, besterik ez da plazera, kausarik gabe ezin da, ondoriorik atera, gure egunerokoan, azkarregi pasagera, elkarrengan egotetik, elkarrekin egotera, elkarrengan egotetik, elkarrekin egotera. Ez begirada, ez laztan, ez keinu, ez irriparrik, gure artekoak ez du, garai bateko indarrik, dagoeneko ez tegu, amets egiten itzarrik, gauden tokian egoten, badakiguta beharrik, azken aukera bat nahi dut, etzaidazu joadarrik, ez gaituzte salbatuko, bi alaba zoragarrik, garatzea ez da zutani, gu izatea bakarrik, garatzea ez da zutani, gu izatea bakarrik. Ez alabak ondo dauden, ondo nabilen lanean, ez deia zergatik hartu, didan 8. Lepo mugimendu soil bat, irripar bat onenean, zer partekaturik ere, ez daukagu azkenean, orainik gabe gelditu, ginen ez iraganean, norantzak lausotu dira, gure hartu emanean, elkar bizitza zaila da, ezinezko ez denean, elkar bizitza zaila da, ezinezko ez denean. Gure psikologoetan, gure laguntza liburu, errautsetatik txinpartak, piztu nahian diardugu, alperrik gaude balizko, mirakuluen aiduru, luzamenduak deusonik, ez dakarrela seguru, hainbeste aitzakiata, hainbeste itzulinguru, bideak noiz behar duen, bide eta noiz helburu, bere iztenez jakiteak, separatuko gaitugu, bere iztenez jakiteak, separatuko gaitugu. Diferenteak direnez, zubia eta tunela,
Urjauzi bihurtu nahi det, begietako umela, nork bere buruarekin izan behar du fidela, gainerakoekin nekez izan liteke bestela. Gure aurretik pausua eman dutenek bezala, distantzia eta denbora hartu nahi ditut aldela, hurbiltzetik hurbilago egongo gera horrela, hurbiltzetik hurbilago egongo gera horrela. Ez ditu urtu oraino, suge